Eguerdion denoi, eguerdion 13. jardunaldi hauetara bildu zareten guztioi. Hasitakoari bukaera zor zaio. Jardunaldi honek ere eman ditu eman beharrekoak. Egun biko saio trinkoen bidez. Etorri zaio beraz amaitzeko ordua. Niri egokitu zait jardunaldiari bukaera ematea. Eta horixe egingo dut, zuen baimenarekin. Badakit, nola ez, bazkaltzeko ordua ere badela. Jabetzen naiz oro bat, bi egunotan hitz asko entzun duzuela, eta orain, legezkoa ere denez, beste zerbaiten beharrean zaudetela. Zaudetela sai hortaz, ez naiz itxaspertu handiekin luzatuko. Kontu xume, baina jakingarri batzuk eskaini nahi dizkizuet, hori bakarrik. Beste ezeren aurretik, zorionak, atzo eta gaur egindako lanagatik, eta eskerrik asko bertan parte hartzeagatik. Horixe da helarazi behar dizuedan lehenengo mezua. Zorionak aurten ere sakontze ikastaro hau antolatzeko ardura hartu duzuen guztioi. Ardura horri hain zintzo eta jator erantzutegatik. Eskerrik asko guztioi eta zorionak bihotz-bihotzetik lortutako emaitzagatik. Beste horren beste esan behar dizuet eta horretaraxen atorra zuzen bi egun hauetan mahai honetatik hizkuntza normalkuntzaren probetxurako hainbat mezu, ideia eta proposamen egiten saiatu zareten guztioi. Beste horren beste nola ez, eguneroko lan isilean Ulibarrin programaren ontzi hau aurrera daramazuen guztioi. Horretan ari zaretenoi eta jakina atzo eta gaur leku dotore honetara etorri zaretenoi. Mila esker denoi. Pozgarria da zuen artera etortzea. Ulibarri programan murgilduta zabiltzateron artean ilusioa nabarmena da. Eta hori ez da nahi eta noiz nahi gertatzen. Ilusioa helburuarekiko atxikimendua eta aurrera egiteko gogoa erakutsi duzue berriro ere. Eskolako lana ezagutzen dut eta berritzegunekoa ere bai. Horregatik diotsuet ilusioa dela pertsona mugitzen duen motorra. Irakasleak ilusioz aritzea, aholkulariak ilusioz aritzea, bilatzea dagokit. Ondo dakit ilusiori kutsakorra dela, eta ikasleengana eta gurasoengoena ere iritsi egingo dela. Zuei hortaz, sailaren izenean horretan jarrai dezazuen animatu egin nahi zaituztet. Gure aldetik, hitzematen dizuet, hizkuntzen arloari bere biziko garrantzia eman nahi diogu legealdi honetan, eta horren barruan kokatzen da hemen gauden guztion ahalegin hau ere. Jardunaldia amaitu da. Aurtengoan esperientzia aipagarriak azaldu nahi izan ditugu hemen. Seguru entzundakotik zerbait geratu zaigula, bakoitzari. Hori da helburua, gure artean elikatzea. Baten saiakerak bestearentzat baliagarri gertatzea. Baten arrakastak bestearena bidean jartzea. Baten porrotak bestearena ekiritzea. Hau da, talde honen indarra. Jardunaldi hau horren erakusgarri ederra izan da. Honetan, garbi izan behar dugu, kanpoan zerikasi handia dugun arren, gu geuk daukagunetik eta daukagunarekin urratu behar dugula bidea. Badakigu, guretzat gauza jakina da, ikastetxeek denak batera izan da ere, ezingo luketela norabide horretan bide luzea urratu. Baldin eta hezkuntza, unibertsitate eta ikerketa sailak eta hezkuntza sailburu ordetza honek Ulibarri programari ez balio dagokion tokia eta garrantzia emango.
gure lan ildoetan kokatuko ez bagenu. Eta berrio ekarri dut gogora sailburu Andreak jardunaldiaren hasieran esandakoa. Asmo sendoa du sail honek hizkuntzen arloa bere osotasunean berraztertzeko. Hortik aterako den hizkuntz proiektu ereduan noski. Bere enkajea bilatu beharko du hor ere hizkuntza normalkuntzako proiektuak. Garbi dugu eskolan hizkuntzen arloan egiten den guztia enbor batekin eta lotura batekin egin behar dela. Nola nahi ere, marko orokor horren lanketari ekiteko puntuan gara. Lan batek besteari behaztopa ez egiteko, Ullibarriren ibilbideari eta egutegiari bere horretan eustea eta gure konfiantza osoa eskaintzea erabaki dugu. Hortaz, eta orain bai, bukatu egingo dut, berriro eskerrak eman nahi dizkizuet jardunaldira bildu zareten guztioi, antolaketan aritu zareten teknikarioi, orain arte bezala bihar ere, zuen gogoa eta lana, eskolak euskararen normalizazioan aurrera egin dezan, jarriko duzuen hizkuntza normalkuntzako arduradun teknikarioi, berritzeguneetan hizkuntza normalkuntzako lanean diharduzuenoi, Ullibarri programan luze zabalean parte hartzen duzuen prestatzaile eta aholkulariok eta Hezkuntza, Unibertsitate eta Ikerketa Sailaren euskera zerbitzuko teknikarioi. Guztiok zarete eta beharrezko jardunaldi honek frutua eman dezan. Hala izan dadila. Eskerrik asko. Eskerrik asko.